Kaixo artistak, hemen gaude 16. kapituluan ñoñostin. Ikusten duzuenez, jada 3 gune desberdin daude. Hasi ginen lekua industriarekin hementxe, gune berria, deitu diezaiogun adibidez Zurriola, agian deituko diogu Zurriola. Eta hemendik, zer daukagu? Santa Clara irla. Gaurko ideia da, gehiago jartzea, baina batez ere, ez dut ondo elkar. Santa Clara. Eta enter. Eta hemen? Epa ez. Zurriola. Eta enter. Hemen momentuz deituko diogu Antiguo. Badakit ez dudala hain ondo errespetatzen ñoñostiko lekuak eta baina beno. Gauza bat egin dut kamera izkutatuta, kamerari gabe oso konplexua dela. Ikusten duzuenez hemen komunikazioak ez daude hain ondo, orduan momentuz trenbide bat jarri dut. Buelta osoa ematen duena. Momentuz hau komunikatuta egoteko. Ideia da trena hau ez dakitka Santa Clara joateak ez dauka zentzu handirik. Orduan momentuz teleferiko honekin agian behar hori asetzen dut. Beraz, trenari ze falta zaio eta hau erakutsi nahi nizuen zuei, komunikatuta egotea. Orduan, trenbide hau borobila izango da, ondo komunikatuta egoteko. Hau izango da bat, eta gero aldrebez. Horrela, izpilu filosofia betetzen da. Eta ziurrazki trafikoa jeitsiko da. Momentuz trafikoa dago 174an, baina ikusiko duzue. Hori bai, trenbideetan, begiratu zenbat tren dauden, nire ustez, Renfe zerkaniaz jartzea polita da. Eusko gustatzen zaidalako, taldoan bat jarriko dugu gorriz, eta bestea, berdez, horrela kolore polita eukiko du. Beraz, ikus dezagun nola doan poliki-poliki. Gero hemen permitir trenes interurbanos, esan nahi du, kanpotik ere trenak etorriko direla. Orduan, tren hauek ja jarrita daude, baina agian falta da hementxe ere trenak jartzea. Orduan, edifizio batzuk jarrita daude hementxe. Pentsatu behar dut, noraino heldu trena. Ta nire ustez logikoena da geltokia hemen jartzea. Gertatzen dena da, zarata pizka bat egongo dela eta agian hauek kesatuko direla. Gainera, dentsitate handikoak direnez, beraz, zer egingo dut? Trena. Hemen kokatuko dut justo, non ez dugun molestatzen. Hau ze. Afpag teklatuan jarrita. Bera joango da. Ondo komunikatuta egoteko. Eta zelan joango da asuntoa? Alde batetik ona komunikatuko dut horrela. Bihurgunekin. Eta bestetik horrela. Orduan, zelan egingo dut? Justo hemen dagoen trenbidea. Aukeratuko dut berdin zaitzein. Araño helduko da. Lortu dut.
Ez dut lortu, orduan zer egingo dut? Trenbide berri bat. Besterio, Eta listo. Just stop them here. Orduan, jarri dudan berdeak kenduko dut. Eta listo. Hori bai, falta zait. Horrela komunikatzea. Aber lortu dudan, Ea lortu dudan. Uste dut baietz. Ez dut lortu. Begiratuko dut ondo. Horrela erakutsi nahi dizuet zein zaila den trenbideak sortze. Berriro egingo dut, Bat. Bi. Hiru. Lau. Bost. Eta 6. Zer gertatzen da? Bat kendu behar dudana. Zein kendu behar dut? Gorria kenduko dut. Ez daukalako zentzurik hainbeste trenbide egotea. Eta gorri jarriko dut. Frena ere jarrita. Bueno, hau luzeagoa denez, AB jarriko dut. Venga, eta ea nola funtzionatuko den, Nola funtzionatuko duen. Poliki ikusiko duzu. Hemen ere guzki plaka batzuk jarri ditut. Nire ustez nahiko ondo gelditzen direnak. Eta ea ba. Momentuz trenak jarrita daude, eta ea nola doan. Gero bestetik Santa Clara Irla, ondo komunikatu behar da. Por cierto, hau eginda ziurraski jaitsi da pilo bat eskaera. Orduan, txiko dugu ja 4 itsasontzitan. Jarriko ditugu haiek ekarritako berriak, oso politak direnak, hauek. Zentzu handiagoa daukalako. Kolore urdin argia jarriko diogu, Eta behiratu zein politak diren. Ikusten? Zentzu gehiago dauka horrelaz, Beitu, gero hemen akatz bat dago, behiratu nola geiztik diren haiek. Orduan, nola konponduko dut. Hau jeitsiko dut. Hau jeitsiko dut. Eta hau. Jeitsiko dut. Horrela zentzu handiagoa. Horrela politago bat dituko da. Eta nola ez? Suave, suave, suave. Txera. Hau, suabeago jarriko. Ikusten? Ja, jendea nola geizten da. Hobeto geizten da. Ikusiko dugu. Nola geizten da. Bai, hobetotxo. Skyerekin ez da? Yuki! Nola egiten dute? Bai, hobeto egiten dute. Santa Clara Irlan. Gauza bat falta da. Santa Clara Irlan dinot hemen beste teleferiko bat jartzea. Ja, teleferikoa eginda aprobetxatuko dugu, ezta? Behintzat amaierakoa hemen jartzea. Horrela iria komunikatuta egongo da. Gertatzen dena da agian kezatuko direla. Zarata dela eta ez dela. Jo, behitu zenbat, zenbat pertsona mugitzen ari diren. Jolas honetan trukoa da saiatzea ahalik eta garraio bide desberdinen jartzen. Horrela nabaritzen da. Hemen abizu batzuk daude, ikusten da zubiltzaileak beharrezkoak direla. Beharrezkoak, Orduan, trukoarekin jarraituko dut eta
leku desberdinetan zuhiltzaileak jarriko ditu. Hementxe... eta ondo komunikatuta hementxe. Ea orain hobeto doan asuntoa. Eta trafikoa gogoratzen nola zegoen? Bueno, momentuz oraindik ez du hainbeste hobetu, baina hobetuko du. Eta ze falta da, Santa Clara Irland, gehiago ere ikitzea. Orduan. Hementxe. Adibidez, horrela. Eta horrela. Ur pizka bat, alaura badago. Eskaera dagoenez jarriko dugu. Eta hemen denda batzuk. Txikitsuak ere bai. Eta ja hori horrela egonda, hain itzusiak diren elektrizitate kontu hauek, kenduz joango gara. Zer gertatzen da hemen? Hauek hilda badaude, ez dagoela aukerarik hildakoak mugitzeko. Orduan, hau jarriko. Ikusten, baina mugitu dezagun pizka bat, eta horrela zainduta egongo dira. Claro, kasu honetan Santa Clara txikitsuagoa denez, behar da medikoak egotea. Orduan, jarri behar ditut bai ala bai. Santa Clara Irla oso berezia delako ez da asko handiagoa. Hau nahiko itxusia da, beraz mugituko dut pizka bat, ez da horrela eta beno, eskaera nabaritzen da, ez da? Beno, zer iruditzen zaizue momentuz. Ikusiko dugu trena? Begiratu trenen nola doan. 164 doaz. Arraio bideak funtzionatzen du, Funtziona. Eta hemen gauza batzuk kendu altitugu. Elektrizitatea dela komunikatuta dagoelako, ez da, kendu daiteke. Egatu egiratu gabe. Zein ondo doan. Txantzantzu. Jendea mugitzen ari da leku batetik bestera. Begiratu hauek be bai. Hala ere, teleferikoarena da pizka bat. Beno. Txiko dugu. Hemen agian edifizioaren bat jar daiteke. Begiratu parkean nola dagoen. Zein pozik bizi den jendea. Hemen pizka bat politago izateko mugituko dugu. Eta beno, horrela oso gustura egingo dugu. Kapitulu hau agian motxa izango da denbora aurreztu dudalako. Ideia da ere hementxe paseotxo bat jartzea. Eta horrela hasiko naiz, kontxa ondartza egiten. Zer gertatzen da? Nik areia jartzen dudanean, horrela ikusten, area bestera batean ikusten da, eta ez du ematen area. Horretarako truko bat egin behar da hemen, nola jarri lurraldea. Orduan, dense jartzen baldin badut, eta tropical kokatzen badut, behitu nola aldatzen duen kolore. Karo, horrela asko aldatzen da, eta ez da ondo ikusten. Horregaitik dago Cedar Valley. Eta nik aldatu nahi baldin badut, aldatu beharko dut horrela.
ea nola egingo dudan. Momentuz, argi gelditzen da, gauza batzuk eginda nahiko arrakastatsuak izan direla. Begiratu. Arrantza daukagula, arrantza nahiko arrakastatsua kokatu da, izaten ari da, hemen auzoak sortzen ari gara, gero gure enpresak ondo doaz, ezta? Hementxe nekazaritza, eta hementxe pasoak, momentuz horrela gaude, ean mugitzen den hau. Ez duen ez nahi, horrela ikusiko dugu, behitu. Arazo bat daukagu, ja konpontzen da. Duan beno, eskaera ikusita ikusten da hori dendak eraiki behar direla, eta orduan dendak jarri beharrean, az gaitezke planteatzen turismo gune bat. Baina turismo gunean jartzeko agian, zuabe jarriko dugu. Ezta, pasatu naiz pizka bat, jarriko dugu zuabe, momentuz horrela, eta utziko dugu planteatuta. Planteatuta zer? Planteatuko dugu justo hementxe hiribidean turismo gune bat. Baina zer gertatzen da? Txarto egin dudala. Hori hala ere, tita baten, konpontzen da. Ikusten, momentuz horrela, eta hori komertzioa, bai dendak behar direnez, gune bat planteatuta utziko dugu. Zegune, denda gune bat, lehenengo margotuko dugu. Hau izango da turismo gune bat, ea nola planteatzen dugun. Nola jartzen da hori. Hemen, turismo. Eta denda hundia jarriko ditugu. Zer behar da? Ura. Eta turismoa jarriko dugunez, logikoa da, ja parke baten bat turismoaren jartzea. Momentuz, hau ze jarriko dugu. Nola? Bide moduan. Momentuz horrela utziko. Ega zer dibitzen zaizuen. Zin. Bentsat bi jarriko ditugu, ezta? Hauze eta hauze. Ze faltako da agian elektrizitatea, ezta? Baina, hori urrengo kapituluan ikusiko duzu, momentuz begiratu zelako edifizioak ateratzen ari diren, ñoñosti. Beste bat arte.